baino ere, bueno, gaur hitz egingo dugu, merkataritza guneen azkunde neurriz gaitikoaz, eta hori buruz etxeko daukan jarreraz. Ezer baino lehen, gaur hemen bilduaren lasarte hori atrosuriko EH Bilduko ordezkariok salotu nire dugu, pasaden ostegunen eskola egibiltzarak atutako erabakia. Hau da, sartoki handien neurri gabeko zabalkuntzari mugak jartzen. Hain zuzen, EH Bildu landutako legez besteko proposamenari Podemos aldugu eta PP batu zitzizkion eta aldorioz legebiltzarraren gehiengoaren babesa jaso zuen ekimena. Hala, legebiltzarrak Eusko Jaurlaritzari eskatu dio hiru hilabeteko epean saltoki handien gaineko plangintza bat eta egutegi bat aurkezteko. Eta lan hartu bitartean moratoria bat ezartzeko egun martxan dauden handitze eskaerei edo eta proiektu berriei moratoria hori ezartzeko. Lehen puntuak, alderdi guztien aldeko bozka jaso bazuen ere, moratoria eskaeraren aurka egin zuten EAJak eta PSE Euskal Herria. EH Bildu egoerarekin kezkatuta dago, eta ez gara bakarrak. Izan ere, jakin badakigu, merkatari txikiak ere antzera daudela. Baita noski, gure herrietako merkatariak ere, eta ez da gutxiagoa. Gaur egun, merkataritza gune handiek 206.000 metro kuadro hartzen dituzte, ez esan dure, 206.000 metro kuadro irundik usurbilera hartzeko lur eremuan. Hori gutxi ez, eta bere alako neurriak hartu ezean, esaterako, osteguneko legebiltzarrak hartutakoa, kopuru hori bikoiztu daiteke epe laburrean. Izan ere, gune berriak sortzeko edo eta daudenak handitzeko eskaerak nolai sortu dira. Donostia egun inguruan, ekialdetik mendebaldera, dira bizi proposatu diren egitasmoak. Zaldun borda, Ilunbe, Garbera, Belartza, Urdin, Michelingo proiektua, Erasategi eta beste egin bat. Gutxi gora berako estimazioa egin da, esan daiteke horiek gauzatu ezkero beste 204.000 metro kuadro gehiago okupatuko liratekela merkataritza gune handietara. Donostialdea, de facto, korridore komertzial handi bat gutuko litzateke. Paradoxikoki, handitzeko joera hori ez dator bat, mundu zabalean eta guregandik gertu ere, nabarmentzen den ereduaren krisiarekin. Gaur egun, merkataritza guneak izten ari dira. Joera orokorra da, estelako eredu batzek, bereziki online merkataritzak hartu duten indarraren. Egoera metan, proiektu berri ugarien presazko tramitazioek desestabilizazioa ekar dezakete. Egun dagoen limbo juridiko honekin, amaitu eta ezinbestekoa da lasterketa zoroa geldiaraztea. Legeak irekitako ate hori ixtea eta etorkizunari begira gogoeta egitea. Inoiz baino beharrezkoagoa da sektorea erregulatzea, udalez gaindiko planifikazioa egitea eta neurriz kanpoko ahonditze eskaera horiei muga jartzea. Inoiz, baina beharrezkoagoa da, merkataritza, konsumo eta bizi ohiturak zaintzea, eta gure herrietako izaera, erro sakonak dituena babestea. Ardura horri, ies, ez egiteko eskatzen dugu Eusko Jaurlaritzari, eta heldu diezaiola gaiari adarretatik. Gure lurraldearen antolamenduan bereziki, berebiziko garrantzia dute merkataritza ekipamenduek. Sektore estrategikoa da. Ekonomikoki, ekonomiari bete-betean eragiten diona, eta gure konsumo eta albizte ohiturak errotik baldintzatzen duen, dituena. Saltoki handi eta merkataritza txikiaren arteko oreka bermatzea ezinbestekoa da hortaz. Azken urteotan izan den saltoke handien estandak dendari txikiak ito egin ditu. Horren lekuko ondoren godatu. Azken 10 urteotan, denda txikien 115 inguru desagertu dira Bidasoaldean, Oarsoaldean, Donostialdean eta Mendizaldean. Lehen aipaturiko proiektu horiek guztiak gozatuko balira, ondorioak are kaltegarriagoak izango lirateke komertzio txikientzat, eta ondorioz baita gure herrientzat ere. Beraz, ez da egia halako proiektuek lanpostuak sortuko dituzten. Lanpostuak sortu baino, suntsitu egiten ditu. Gainera, sortzen duten enpleguaren
eta txikiak herri bizien berme dira, eta ez dugu nahi herriko plazak saltoki handietara lekuan hartzerik. Ez ditugu gure herriko kaleak putxik nahi, ez ditugu gure komertzioak pertsian agotata ikusi nahi. Ez dugu dudarik beraz. Merkataritza txikia berezik izaindu daneko sektorea dela eta horiek sustatzeko neurriak behar direla. Gu, gure herrietan, alegin horretan gabiltza. Eskuz-esku, merkataritza aldekin gainean. Amaitzeko, jakinara zine biztegu, egun hauetan herriko etxeetan honako eskurria baratzen ari garela, hor badia eskurriak, ikusten duzue, egoera honen guztiaren berri emateko eta herritarrak